Bueno, ikusten duzuen moduan, azkenengo lantxo hau iteko nik pentsa dutena da lantzia apur bat erregleten bitxartez azalera eta perimetroa. Izen be, bueno, nik enbuten dute matematikak laugarren mailan, lehen hezkuntzan, eta, bueno, egisa da, komentau izan duten moduan, gabiga liburuetatik aparte, saiatzen garela manipulatibotki egiten, baina ideia ona pentsau jat, azalera eta perimetroa ez dau landu sekula erregletekin, eta ideia ona pentsau jat hortarako. Orduan, bueno, saiatuko naz hori iten. Bueno, lehenik eta behin, beti bezala jolasten hasiko gara, apur bat umiak bizi deixen kontzeptua, eta gero izena jartzeko. Orduan, bueno, nik esango notzien kolore ezberdinetako karratuak osatzeko, adibidez hartzeko erregleta berdeak eta osatzeko karratu bat, bai? Edo beste karratu bat osatzeko edo zein koloretan. Vale, kasu hontan horia eta berdea, bai? Vale. Gero komenteuko notzian adibidez umia, bueno, vale, karratu horren gainean, erregleta txuritsuak edo karratutxo txuritsuak jartzeko, ez? Eta orduan, bueno, eukiko geunke, kontuz, hauxe, ez? Berdearen kasuan, ez? Bale. Eta, bueno, eta esango notzan umiai, kontatzeko zen karratutxo txuri dauzen, ez? Karratu berde horren gainean. Eta, bueno, kontatzen ditu bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bale? 9. Eta gero esango notzan bai, kanpo aldetik zenbat esik tapatu beharko ditzuen. Nik askotan erabiltzen dut perimetroa lantzeko eurekin esi hitza, ez? Pur bat inguratzen duenakin geratzeko. Bueno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ez? Kasu honetan. Bale. Galdera berdinak egingo nitxun, kasu honetan karratutxo horiarekin, eurak sortutakoa, bai? Hemen dauko eurak sortutako karratua erregleta horien bitxartez, eta gero, esango notzan, lehen komentautako berdina, eparea. Txuriz osatzeko, bai, gainean, bale? Eta esango notzan, karratu horrek zenbat karratutxo txuriz osatuta dagoen, ez? Azalera kalkulatzeko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vale? Eta perimetrua kalkulatzeko, zenbat esik, inguratzen da, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, oso ondo. Vale, hemen beti be, ondien ez dauz hartuko kontzeptuak. Hau jolas bitxarte zingot. Eta gero ja, hau, pasauko dugu apur bat euren kuadernora, ez? Betikoa, irudikatuko dugu berdina. Hemen dauko, 3 erregleta berde, da berdin zenbat txuri, ez? Eta hemen bebai berdina. Horik, da berdin zenbat txuri. Eta gero hemen, azalera kontauko ditugu zenbat dauzan, hemen jarri halko ditugu adibidez batekuak, ez? Igual, hau komeniko litzateke jartzia, ez? Lehen prozesu era beti inizen doelako berden, ez? Hemen bebai, batekuak, jarri halko gindun. Eta kasu honetan bebai, erregaleta horiei jarri halko gauen euren balioa. Bale? Eta gero ja hori, sartuko genitxun, jaurak behin bizita kontzeptua edo jolastuta kontzeptuarekin izena, ez? Azalera eta perimetroa. Eta, hoxe, ezer gehiago honekin. Danadala, bueno, hau ikusita, gero samur lortu halko gauen edo erabili halko gauen volumena landu halko gauen bebai erregletekin, baina, bueno. Honen helburua azalera eta perimetrua lantzia izen da.